Bueno, sozio, gaur nora guaz? Gaur, Aizarna Zabalea. Aizarna Zabal? Bai jauna, Gipuzkoan. Itxuan irikitze. Hau zea, ize, Vuelta Ziklistako eta Tour de Frantziako eta balio ikonek. Bai. Director de carrera? Director de carrera, hola, jote, bai. Hemen jarrita, Parabaraba, venga, parabaraba. Ale, Birenque, Aupa Marino. Venga, Pruden, que se acaba la carrera. Albizena que errela uten dira. Bai, hemen ez bota ahí. Ez bota, ez teneria. Hombre, ona komodu nintxe, baina ez ditez ikusten. Aizarna Zabalako armarria ikusten deu. Hemen lehenengoa. Santu moduko bat ikusten deu, ego batzukin, eta azpian suge bat. Aizarna Zabalako beste armarri bat daukau hemen. Hemen txuri gorritz jantitako pertsona bat dago, pertsona bat edo monopatin baten gainean. Hori orduan zeak, goi aingeruk esan diezu, ez da? Goi aingeruk. Aingerua baino kategori geixo. Aingerua pixka maz infanteria esaten da bezala. Hola, Konseñero zein da? Ni. Zeu? Bai. Zu Tomas? Ni kan, Juan. Euskal Herri guzti behirao. Beak sopa, pues, eguardin da, inuntzen jateko. Io berreko sekua? Berreko sotia, egunen da Gabriel Jan. Gabriel Jan, eunen ditzan. Jatzen guen? 192. 192. Markatzen. Nik azkenen galdila uste 189 markatu zula, enatxok seguru, Igual eguarri pasata, igual, pixo. Besarkak ematitxu, Zuri bakarriko, Dani? Oso bai, danarekin den bai. Neri besarka ibai? Neuko ez da azpaldi besarka ikartu. Bartolito? Torri Bartolito? Zein behar dut? Be, batzutan, hain estik izautzen da. Zautu be besarka ikez. Igua, baina Bartolito? Kariño zua. Taka. Alarma amabitan jotzen denean, etorri, amabik kanpaika jo. Bai, amabi ez, iru. Egorrin iru. Iru? Iru jotzen. Amabitan iru kanpai jo? Iru kanpai. Leheno goziko zeretan jotzen zuen, 32. Adios. Goziko zeretan. Erriti bakizkeo, geldi ingo. Kitare. Erreti ginezko, Kito. hori baki zuretza dela. Niretze bada. Aquí. Perfecto. Apuston gatik igual. Bai, apustu. Etzio potroik eta jarri. Eta pentsatu zu pixkatola kanbietzia. Aro bat eo, ondixo batzea, ez? Txikila. Diskolo. Motorria, be pixatatzen, da. Hoi da. Aurrena orduan, honekin, dago, honekin. Hori. A ber, nik hemen pixkatola esku jarri zio, zuk hola, eman gantzoneko, meka hundio. Azkar emateu, Hostia. Anima, gorru batzuk eta. Wow, ez? Wow, esan ezko gehiagitek. Benetan falta sofan, kafetxo bato. Kapia, oine garri alo. Ez baina, hemen, Txarraz, Tak. Ja! Oye. Heroin alaiz. Poliki, poliki. Bau? Café para llevar. Café para llevar? Bai. Coffee to go. Coffee to go. Ja, honek oso baka barru, Esan borratzea. Ni pentsatzen adornatu bezala. Ja, sardu ere, hola. Zadote gotxi hori da zaldezu. Bai, gehiagi, bastante bete, ez da? Beti gotxi. Hau da, eskio, eharki itxingo du. Zate juntzinean Euro Disneya. Bueno, egin esate emakume batekin aga plan bat inda. Adios! Galdera indiskretua. Intzi, zuk Carmenen izenekin badaukazu tatuaje bat zoze? Ez. Kintzin izena ero zerbait bai? Bai, bueno. Zuk bai? Hoxe Kontuz! Angus! Angus zein da? Angus! Angus! Xarpata, danak izena igual aldakatu. Bai, tani iguala izan horiek. Amaika, Angus. Kuen telefonua? Hau, beko. Borratu, orduan, ez da? Bai, bai. Zer da hori? Saludo, Tuare. Saludo, Tuare? Beti Yankee hiltzeio benda, Yankee saludo hiltzeio. Yankee zein da? Yankee. Yankee hau? Bat ibili banen obran dezantzin, Marion egonena el norte de España. Galicia, Asturias, Cantabria. Itxasu egin da, beru egin, honena hementzala. Eta nizan itxon, barru alden hor, Rio Janda hor, esku jartzen zebinez. Klase magistrala mandiozu, dik enek? Bai, regala, komenta hausitzen. Ai, Dracul. Hori da likidua, ez pasa da. Punto muerto zein dek? Goizero.
Eskakizuna obispo hauari? Bai, oizpa bai, diru pixka jartzeko, Eliza berritu eta gutxienez txukundu bat. Bai, baina kanpaia jotzeko? Eta kanpaia ere, alba, etxo barrutikan. Aplikazio bat, oso? Negun dago ziteula eta... Mek. Ara, Iban, ondarruko antzarri. Ze builak itxi joten. Baina antzarra salduen lekeition zintirikatzen, ondarrun ez, lekeition dala. Konsejo bat hemen ikusten nahi denei, konsejo bate generala, Zose, zerbait. Ba parrein berdala. Nik jaiero ikuste zaituztet eta parrein. Orduan konsejo da gu ikustia jaiero. Bai. Mari Jose konsejo, ez nik esan, Ez, benetan. Mari Jose esan dugu. Hori egia da, jaiero ikuste dugu. Hau da maitasun eukitzea,